Donostiako txisturari bandari, sarreran laguntzeagatik. Txalo bero bat eraintzat, mesedez. Aurresku eder batekin eman diogu hasiera gaurko ekitaldiari eta gaur gurekin egongo diren artista handi hauek aurkeztu nahi dizkizuet, Miren Gabirondo eta Iñaki Salvador. Txalo bero bat, mesedez. Ongi etorriak 37. Donostiako Koldo Mitxelena literatur lehiaketako sari banaketa honetara. Lehiaketa honetan, gure gazte eta umeen artean irakurtzeko, marrazteko eta idazteko zaletasuna bultzatu nahi da. Asmoa, marrazkiz, literaturaz, bertsoz eta musikaz osatutako ekitaldi ederra egitea da. Eta horretarako gure artisten lanak entzuteko, ikusteko eta gozatzeko aukera izango dugu. Urtero gurekin txintxo egoten diren epaimaikideak aurkeztu nahi dizkizuet. Yolanda Arrieta idazlea, Beñat Gaztelumendi bertsolaria, Ana Malagon idazlea, Iñaki Martiarena Matxin komikigilea, Inazio Mujika idazlea eta Arantxa Horreta Bizkaia idazlea. Txalo bero bat eraintzat, mesedez. Aurten 1058 lan jaso dira. 273 komiki, 85 olerki, 345 zortzi ipuin, 51 bertso eta 301 mikroipuin. Eta saritu ez gain, 27 aipamen berezi daude. Saria irabazi ez badute ere, aipameikidei asko gustatu zaien lanak izan direlako. Eta orain bai, aurkeztuko dizkizuet gure gaurko protagonistak, txalo bero bat gure irabazleentzat, mesedez.
Eta ekitaldiari behar bezalako hasiera emateko gurekin dugu Donostiako alkatea, Jon Insausti. Jon, mesedez, zurea da hitza. Eguerdion guztioi eta ongi etorri Donostiar guztiona den etxe txukun eta dotore honetara. Egia da, plazerra izaten dela, plazer handia, urtetik urtera ekitaldi honetan parte hartzea, eta aitorduko dizuet ere, denboraldiz denboraldi, urtetik urtera, gustu ematen duela, poza sortzen duela, harrobi berria ikustea dugula, edo beste tankera batean esan da, beste modu batera esan da, euskararen zelaian, euskal sorkuntzaren zelaian, lore berriak bat ditugula ikustea. Akorduan dut aurreko urtean, lorearen elementua aitzaki hartuta, Printze Txikiaren liburua ekarri nuela ona, horren inguruan jardun nuela hizketan, eta ohitura polita iruditu zait edizio honetan ere beste liburu bat ekartzea, edo ohitura berritu hau behintzat eguneratzea. Baina kasu honetan, gaurko egunean, printzetik erregera pasako naiz. Kasu honetan, kirolean erregedan disiplinara, eta hori da futbola. Ze pentsatzen dut aurreko hilabetean, hemen zaudeten askok eta askok, nahita edo nahi gabe, jasoko zenutela errealak sortutako zoramen guzti horren tantaren bat. Batzuk zipristindu egingo zinaten, beste batzuk blai eginda bukatuko zenuten. Nik aitortuko dizuet, txikitatik futbola ez dudala oso gogoko izan. Ez naiz bat ere abila, eta niretzako patio orduak sekulako kalbarioa izaten ziran. Baina egia da beti sortu didala barruan horrelako jakin minpuntu bat, ulertzeak zerk sortzen duen horrelako zoramena, ezta? Eta orduan aproposa iruditu zitzaidan, Zuaitz Urrutxaga, Errealeko jokalarioiak eta Ander Izagirre, idazle eta kazetariak idatzitako txapeldun orde liburuari errepaso ematea. Eta aitortuko dizuet, sekulako sorpresa hartu dudala. Ze pentsatzen nuen bertan topatuko nituela futbol, jai, ospakizun, gol eta divertimendu pasarte mordoxka bat, eta justo kontrakoa topatu dut. Gurrutxagak jokalarioiak emozio edo sentimendu berriak jartzen dizkigulako mai gainean, edo behintzat ohikoak ez direnak. Berak hitz egiten du beldurrari buruz, errespetuari buruz, zalantzari buruz, bertigoari buruz. Berak aipatzen du nola, lehen aldiz lehen mailan jokatzeak sortzen duena barruan, edo 40.000 ikusle baino gehiago dituen zelai batera ateratzeak zer beldur mota, zer beldur klase sortzen duen. Eta berak aipatzen du, beldur hori kudeatzetik lortu duela arrakasta, baina beti bibide zeuzkala aukeratzeko. Bat azala, geldi, egotea, izoztuta, eta bestea aurre hartzea eta mugitzea. Eta mugitze hortatik berak lortu duela arrakasta hori. Pentsatzen dut, eta hemen zaudeten askok ulertuko duzue, horri zuri bat aurrez aurre dugunean ere, sensazio bera, sentitu genezakela ez, horri zuriak ematen digu beldurra, ematen digu zalantza, errespetua, baina bi bide horietan mugitzea erabakitzen dugula. Mugitzea, aurre hartzea, barrukoa kudeatzea, ateratzea, eta zuekin guztiokin partekatzea. Eta hortik, atera zaizkigu gaurkoan, ipuinak, komikiak, olerkiak, bertsoak, besteak beste. Eta honek nik uste lezio bat bai jartzen digula mai gainean, eta hori da, mugitzetik sartuko dituela golak euskarak. Beraz, eskerrik asko gaurkoan, zuen beldurrei aurre egiteagatik, barruen duzuen hori partekatzeagatik, eta euskaranen alde mugitzeagatik. Eta nik, behintzat, hemen zalantzarik ez daukat, hemen mundialak, horri buruz ere asko hitz egiten delako, hemen mundialak zuek guztiok zarete. Ongi etorri, eskerrik asko, eta zorionak. Jon, zuri ere sari bat eman behar dizugu, horrela hitz egin da, hurrengoan tokatzen zaizu. 37. Koldo Mitxelena lehiaketan komikiak, olerkiak, ipuinak, bertsoak eta mikroipuinak ditugu. Divertigarriak batzuk, sakonak besteak, erromantikoak eta tristeak ere bai. Besterik gabe, has gaitezen ekitaldiarekin. Aurrera, prepaut dute? Bai? Venga, prest dare. Olerkiekin hasiko gara. Olerkietan 4 saridun dauzkagu aurten. C kategorian Mundaiz ikastetxetik Naia Sánchez Iturria, nire eguneroko bizitza izeneko olerkiarekin. Hau paraia, jetxuko izut, bale? Gertunatu pixka bat. Kaixo eguzki horia, nire lagun beroa, goizean esnatu naiz, ametxetan oraindik noa. Amak deitu nau izenez, jaiki hoetik azkar, baina oinako tzotzak lurrean dantzan ezin jar.
Gozarian esnea, bibote zuri fina, barre egin dut espiluan, paiazo txiki bana. Eskolara bidean noa, motxila pixka bat handia. Barruan liburu asko, buruan ideia txikia. Lagunak ikusi ditut, denak agur eginda. Bihotza saltu egiten, pilotaren modura minda. Oso ondo, galderatxo bat egingo diot. Egun bat deskribatu duzu zure olerkian, ez da? Ze pasatzen zaizun egun batean zehar. Gehiagotan idatzi dituzu olerkiak edo hau da lehenengoa? Ez, batzuetan esaten digute eskolan eta hola. Idazteko, eta nola okurrutu zitzaizun honi buruz idaztea, hola egun bat deskribatzea? Nire momentu txikiak hemen jarri ditut eta hau inspiratu dut. Egunero gertatzen zaizkizun gauzak, ez da? Bueno, sinpleena, baina funtzionatzen du. Oso ondo, zairionak, xeri besedez. C kategorian, Zurriola ikastolatik, Asier Oskila Etxegia, Heriotza izeneko olerkiarekin. Aurrera, Asier, 2025an ere saritua izan zen ipuinean, eta 2024an saritua bertsoan, urtero zatoz, Asier? Bai. Jo, haupai, aurrera. Oso zarra naiz, heriotza gertu ikusten dut. Ohera sartzen naiz, logura dut. Begiak istean lo hartzen dut. Amesten ari naiz, jadanik esnatu nahi dut. Ez dakit non nagoen, irten nahi dut. Lainoz beteta dago, irten behar dut. Ez dut ezer ikusten, berriz ikusi nahi dut. Garrasika hasten naiz, laguntza eskatzen dut. Itzal bat agertzen da, laguntza eskatzen dut. Kaputxa bat du, norden galdetzen dut. Nire gana hurbiltzen da, beldur asko dut. Kaputxa kentzen du eta ikusten dut, heriotza. Ondo. Asier, heriotzari buruz idatzi duzu, zer bultzatu zaitu heriotzari buruz idaztea, zergatik? Duela urte bete nire lehengusuak bere aurra galdu zuen, eta hortaz pentsatzen ari nintzela, heriotza nola izango zen, imaginatu nuen, eta hemen hori erakuste dut. Bizitzaren parte, ez da? Bai. Hori argi dago, denontzat. Eta zer nahiago duzu, olerkia idatzi edo ipuinak? Ipuinak. Bai, nahiago ipuinak. Bai. Bueno, orduan urrengo urten, ipuinekin. Ikusiko zaitut hemen seguru, ez? Bai. Bale, urrengo urte arte. D kategorian, Axular Lizeotik, Ane Ibarburu Asensio, isiltasunaren arnasa olerkiarekin. Horre, Ane. Ondo? Goizeko lainoa jaio zen eguna, hitzik gabe, baina beteta. Zuaitzek entzuten dute dena, haizeak sekretuak daramatza. Urrats bakoitza galdera bat da. Bihotzak ezakit non gelditu, baina argiak beti aurkitzen du bidea. Itzalaren artean ere, eta nik isilik zure izena ikasten dut, denbora ahaztu ez dezan. Isiltasuna ez da utxunea, baizik eta gertatzen den guztia. Baina gure pausoek memoria idazten dute, azalera gelditu diren arrastoekin, inork ikusten ez dituenekin. Arnasa hartu eta zu bezalaxe egon isiltasuna ez da utxunea, arnasa hartzen duen lekoa baizik. Eso ondo, Ane. Maitasun olerki bada? Bai. Norbaiti zuzendua, ez dagozu esan beharra hori, baina norbaiti zuzendua? Ez. Seguro? Eta zer kontatu nahi izan diguzu olerki honekin? Bizitzan... Gerturatu pixka maitea. Bizitzan egon behar dela, momentu batean egon behar dela isilik eta bizitza horrela dela. Isiltasunare garrantzitsua dela eta disfrutatu behar dela, ez? Bai. Guztiz ados nago. Osondo, xeri, mesedez, eskerrik asko. E kategorian orain, Axular Lizeotik, Maria Teresa Benegas Ayuso, Txikia izeneko olerkiarekin. Aurrera. Horrela, urbildu pixka. Batzuetan galtzak handiak dira. Egun horietan zerbait irabaztu duela sentitzen dut. Beste batzuetan gorputza itxatxiak daude. Haserre baina ez dut sentitzen hori gertatzen denean. Batzuetan kontrolatu dela sentitzen dut. Beste batzuetan egia ez dela konturatzen naiz. Batzuetan ispila gustatzen zait. Beste batzuetan ispiurik gabeiko gela bat nahiko nuke.
Agian horrela zenbaitzaile utziko nioke. Batzutan lehiak ditut barruan, gozez, horroka eta ezin geldirik. Beste batzuetan baleak ditut, dagoen guztia okupatuz. Batzuetan kontrola deitzen diot beldurari. Beste batzuetan argi ikusten dut kartzelari askatasuna deitzen ari naizela. Oso ondo, Maria Teresa. Elikadura nahasmendu dugu gaixotasunei buruz idatzi duzu, ezta? Zergatik uste duzu igual gazteen artean gertatzen den, askotan gertatzen den zerbait da, eta inguruan bizitzen duzun zerbait? Bai, eta uste nuen olerkirako gaia proposatzela. Bale, oso ondo. Zorionak, gero hitz egingo dugu berriro, ze hemen norbaitek bi sari irabazi ditu. Así que, rato batean berriro ikusiko zaitut. Guazen orain komikien atalera. Komikian guztira 5 saritu dauzkagu. Gogoratu hori da, liburuxkak dituzuela, ze komikian aterako dute parte bat, baina den ezin da, eta orduan ireki liburuxkak eta ikusiko dituzue komikiak osorik, eta merezi dute gainera, B kategoriakin hasiko gara, Aitor ikastolatik, Unai Iltzarbe Elorza, Diego Aserretu eginda komikiarekin. Aurrera, Unai! A ber, Jarri, hemen erakutsi zure komikia. Bida, nik erakutsiko den dazu. Jarri, gerturatu. A ber, Unai, kontatu, ze pasatzen da hemen? Bueno, Diego, protagonista, lo egiten dago. Bai, Tailandian, jakizuela, lasai. Eta batean, erortzen zaio margo pote bat. Asko aserretzen da, eta, bueno, eta erruduna bere anaia izan da, anaitxo txikia. Hori ez dekien ni, anai txikia izan da, eske honek bi anai txiki ditu. Orduan, klaro, bakin duen inspiratu zaren, hori badakit. Nire anaietan. Klaro, normal. Orduan zure Tailandian, hamaka batean, lasai egoteko gogoa dakazu, ezta? Bai, gutxi gora bera egin nuen batzuetan nire anaiek egiten dudan didatena sentiarazteko, erakusteko. Nik ez dekien zure naia zenik, baina orain argi eta garbi ikusten dut. Oso xalatu dira, eta hor daude, eta majo-majoa dira, baina karo, naia arteko kontuk, ezta? Oso ondo nahi, zorionak, xerik. Eskerrik asko. C kategorian, Axular Lizeotik, Ibai Atxakuesta, museoren lapurreta komikiarekin. Aurrera, Ibai. 2024an eta 2025an aipatua izan zinen baita kategoria honetan, eta bida, aurten ja irabazi du, osak, aipatua zaretenak ere pentsa iristen dala. A ber, nik bat hartukoet eta zuk beste bat, bale? Zein da aurretik? Luzeagoa da berea, begiratu liburuzkan. Ez da? Luzeagoa da, ez da? Bai. Gerturatu mikrofonora eta kontatu pixkat zertaz duan zure komikia. Gerturatu pixka gehiago. Lapur batzuk sartzen dira museo batean, gema bat lapurtzeko eta museoan dago mamu bat eta mamua lapurrak museotik joateko bihurtzen da momia batean. Momiaren aur dago? Ez liburuzkan orduan, momia batean bihurtzen da. Momia batean eta dinosaurio batean. Eta horrela lortzen du lapurrak museotik joatea. Orduan, seguridadeko norbait eukitza baino hobe, mamu bat eukitzea, ez da? Bai. Apuntatu behar dezutenak, badakizue. Oso lan polita, zorionak, asko gustatu zait. Esterik, baitia. D kategorian, Axular Lizeotik, Irati Salsamendi Artetxe, egun sentia komikiarekin. Irati, zuk ere bi, ez da? Bueno, ze ondo marrazten duen eska honek, Gustatzen zaizu, ez da? Bai. Nabari da. Txikitatik marrazten duzu? Bai. Bai, nabari da. Kontatu pixkat? Badago neska bat albaizenekoa, entzuten dituna bere gurasoak eztabaidatzen, eta esaten dute ikastola aldatu behar dela, eta aldatzen denean aurkitzen du pertsona bat mutua dena.
egiten dira lagunak eta ikasten du zeinu hizkuntza eta konturatzen da desgaitasuna ez dela laguntasunaren oztope. Hori da, komikia oso polita da, oso ondo gina dago, ikusten dezuten bezala, oso ondo marrazten du, oso fin eta gainera mezu oso polita da, ez? Bukaera hau, desgaitasuna ez da laguntasunaren oztopo. Niri asko gustatu zitzaidan hau, oso unkigarria iruditzen zait, eta oso lan polita egin duzu. Jarraitu, bale? Venga, sondo, zorionak. E-kategoria Zurriola ikastolatik Erik Agirre Goienetxea, aspertuta komikiarekin. Haupa, Erik, helduko izut, nahi bazu? Gerturatu. Bueno, kontatu pixkat, oso berezia da komiki hau, Oso berezia da, kontatu pixkat. Dijoa pertsona bateri buruz. Gerturatu pixkat, mesez? Dijoa pertsona bateri buruz, eta bere salan telebirasta ikusten, eta aspertzen da. Eta horan dijoa paseo bat ematera bere etxetik, eta bat-batean erortzen da zulo batetik, eta aurkitzen du mundu berri bat, eta hor divertitzen da asko, eta jolasten, dantzatzen du, baina bukaeran ja berrio aspertzen da, eta bueltatzen da bere etxera telebista ikustera. Eta mundu magiko hori, zulo batetik erori, eta iristen da mundu magiko horretara. Eta askotan marza dituzu komikiak edo ohitura duzu? Baina marraztea olako gauzak, marraztu ikustatzen zaidana, olako gauza bezakit. Arkatza eta listo? Arkatza besterik ez. Bai, esko oso kuriosoa da, porque piloa kontatzen duzu zea bakoitzan, bineta bakoitzan. Zorionak, oso lan ona, jarraitu horrela. Bukatu dugu komikiekin eta jarraitu aurretik nik ustora entzungo nituzke gure gaurko artistak, Maitia Nunzira kanta herrikoia eskainiko digute. Aurrera. Txoin, gero, txoin, Zein zara zu, Maitia? Eta txatu dene gabe, joan egon, gaur etxe bertan hau bukatzen denean, aterako zara eta indugu berdin, bale?
atzera egin behar dugu momentutxo batean, ze oso ondo esan dieten bezala, bat saltatu dut, June saltatu dut, lehen entxegoan esan diet, baten bat saltatzen badet, mesedez, esaia zuez, nik urtero esaten dut letra handiagoa jarri behar dudala, baina ja errealidade bada, errealidade bada, ez dut ondo ikusten. Orduan, atzerengo dugu pixka bat, komiketara berriro, eta hemen ez da zer pasatu, eta D kategorian, Axular Lizeotik, June Egues Muerza, erregaren erorketa komikiarekin. Txalo bero bat, June! Olako lan ederra saltatu nahi nunik favorez, Bueno, June, sekulako lan indezu, oso luzea da, ikusiko dezute, komikia, oso lan polita, eta kontatu pixkat, zertaz doan, edo nola egin dezun? Doa, errege batek daka bere orakuloa eta diagaiztoak, eta orduan erregearen alaba ona da, eta orduan eskapatu egiten da, eta doa ondoko herrira, eta esaten diote Olimpo mendian bizi dela jakintxu bat, eta orduan bidean ikusten du jerri bat, eta ikusten du bere amaren izena bertan, eta gelditzen da oso harrituta ze bere aitak esan zion, bere ama bidailuze batean joan zela, eta ez zion esan hile egin zela, eta orduan geroia Olimpo mendira doa, eta esaten dio jakintxuak herri guztia biltzeko eta erregearen arka juteko, eta lortzute, eta orduan 5 urte edo 3 urte beranduago, alaba doa barkatzea bera eta baina justu entzuten du erregea aitortzen orakuloari berak hil zuela ama. Eta orduan erregea bera, eta demokrazia sortzen da, edo bukaeran hortaz hitz egiten. Oso interesgarria da, ze oso ondo marrazuta egoteaz aparte, historiare interesatzen zaizu, ez? Grezian kokatuta dago, pertsonaiak garai hortakoak, eta demokraziari buruz hitz egiten du, eta super interesgarria da. Zorionak June, eta barkatu akats txiki honengatik, Aurrera. Ondo? Ipuinekin jarraituko dugu. Ipuinetan 6 saritu dauzkagu. B kategorian Zurriola ikastolatik Ane Gomez Beldarrain, abentura odeien artean ipuinarekin. Aurrera, Ane. Gerturatu pixka. Gerturatu pixka gehiago, Ane. Hortxe. Ondo? Goiz batean Maialen ohetik jaiki zen. Maialenek ilea sorbaldaraino dauka, eta oso txukuna da. Oso divertigarria da. Oso bihotz handia dauka eta pixka bat lotxatia ere bada. Maialen jaiki eta bere liburu magikoa hartzera joan zen zuzenean. Bere liburu magikoak giltza zeukan eta Maialenek beti giltza eskumuturrean eramaten zuen. Giltza hartu eta liburua ireki zuen. Bere bigarren kaxoian gordetzen zuen liburua. Liburuan 77. orrialdera joan zen. Ezin da jakin nola egin zuen, baina liburuaren barruan sartu naiz, esan zuen Maialenek harriturik. Han zegoen Maialen, han zeruan zegoen Maialen, hor milaka hortzadar zeuden. Orduan bere hortzadarera sartu zen. Bakoitzak bere hortzadarra zuen. Etxeak bezalakoak ziren. Maialenek bere hortzadar etxera sartu zenean zera esan zuen. Kolore bakoitzak gela bat da. Maialen bere etxea kuskusatzen hasi zen. Oso ondo, Ane, txalo bero bat. Zure ipuineko 2 protagonistak oso txukunak dira. Horrek arreta ditu zidan. Maialen oso txukuna da, beste hori importanta da zuretzat, ezta? Eta nola bururatu zitzaizun historio kontatzea? Ez que, de repente... Gerturatu, pixka maitea, gerturatu. De repente, negonak gauean amesten zerbait, eta amestu nuen negola mundu batean ezin nintzela atera. Eta bururatu zitzaidan, liburu barrura sartzen dela, eta ezin dela hortik atera. Eta hortzadarrak asko gustatzen zaizkizu? Hortzadarrak, ez? Aipatzen dituzu, baina ez berezikin. Besterik gabe, ez? Bai. Osondo, azorionak. Xeri, txalo bero bat. C kategorian, Amara Berrikastetxetik, Julene Sanz Malbido, Amodiozko kantuak ipuinarekin. Aurrera, Julene. Julene ipatua izan zen ere, lehen urtean ez da, ipuinarekin. Aurrera.
Amodiozko kantuak. Bi hitz. Bi ez ezagun. Ez ezagunak baina askoz gehiago izatera heldu ziren bi horiek. Begira daukitu eta xixurla bakoitzarekin mundua gelitzen zuten bi gazte horiek. Dena berdin zitzaien bi horiei. Batak bestearen beharra zuen, hori bakarrik. Baina maitasuna beti ez da fidela, inork esperez duenean joan egiten da, eta horrek ez du atzera bueltarik. Oraindik gogoan dut. 2009ko abanduaren 13 zen. Eguzkia odeien atzetik atera zen. Haizea firin-faran zebien Madrilgo kaleetan zehar. Udazkeneko azken astoak indarri dultzatzen. Parkearen alboko banko batean, abesti bat konposatzen ari nintzen. Oraindik inork ezagutzen ez ninduenean. Ezinezko egiten zitzaidan 3 orduz jarraian lo egitea. Amesgaizak izaten dituen eta izerdi patxetan esanatzen nintzen azken hilabeteotan. Oso ondo idazten dute gaztauek, benetan, nik flipatu dut, oso ondo. Historio gogorra da zurea, 21. mendeko Romeo eta Julieta, esango nukenik, ez da berezik ondo bukatzen. Nola bururatu zitzaizun honi buruz idaztea? Ez dakit, niri beti gustatzen zaizkit. Gerturatu. Niri beti gustatzen zaizkit, olako historioak, como drama eta hola. Drama hon bat beti funtzionatzen du. Eta okurritu zitzaidan hola. Eta asko kostatu zaizu idaztea? Oso luzea da. Hasieran ez nekin nondik hasi ez da ezer, baina gero okurritu zitzaidan eta jarraiten nun eta bukatu nun. Oso lan ederra. Zorionak. Eskerrik asko. Xeri mesedez. De kategorian Antigua Luberritik, Julen Sarobe Casado, Egarria ipuinarekin. Aurrera, Julen. Igotx, gerturatu. Iskagaio, mesedez. Hortxe. Gaur alai esnatu naiz. Tira. Nor ez da alai esnatzen. Nire bizilagun maiteak agurtu bezain laster, mundu guztiak gustuko duen kafe katilu bero bat prestatu dut, beti bezala. Bizitza honekin pozik ez dagoenak ez du lekurik iraza artean. Hala ere, ez dago bizitza maite ez duen inor. Denboran gogatuko zaituztet. Azkenan, aztuko zait bestela. 2063 garren urtean gaude. Gaur urtarrilak 12 ditu. Nire izena ere esan barko nuke ezta? Biztan lezazpio 32, 4 bidut izena. Polita ez da? Gozaldu ondoren jantzi egin naiz. Primeran, nire jantzi gogokena jantzea tokatzen zait gaur, beti bezala. Jantzi ondoren kaleratera naiz, eta beti bezala, denok batera atera gara etxetik, lanera joateko. Oso ondo. Etorkizun ilun bat deskribatzen duzu, distopia bat, hola, ez dakit horretara iritsiko garen, espero ez, baina nola buruatu zaizu honi buruz idaztea, horrelako historia gustatzen zaizkizu? Bueno, azteko distopia bat da euskerako derrigorrezko lan batzelako, baina... Hau beharra da, eguneko honena, euskerako derrigorrezko lan batzelako. Baina azkenean garatu eta honea aurkeztea. Gauzat esango dizut, ea derrigorrezko lan gehiago dituzun, euskeran, matematika, porque danako laiten badituzu, derrigortzea zuri ondo datorkizu, Agian bai. Zorionak, oso lan hona. Eskerrik asko. Kategorian, Lasalle San Luisetik, Carlos García Pena, nire aitonaren aulkia ipuinarekin. Aurrera, Carlos. Opa, Carlos. Nizu ertxe jarri edo eskutan? Hortxe? A ber, gerturatu. Hori. Gure etxean aulki bat dago, lehiondoan dago. Arratsaldean argi pixka bat hartzen duen lekuan. Aitonarena zen, ez dakitzen bat urte dituen, baina zarra da. Eta eserlekuan haren gorputzaren itzala dago. Aitonaz dago men, duela 2 urte izen, arratsaldela zai batean. Aulki berean eserita eta tarta zati bat eskuan. Aulkia utzik dago. Aulkia asko ikusten dut, ez dakit zergatik, baina egiten dut. Lehioari begira nengoen bitartean nik aulkia ikusten dut. Aitonak historia kontatzen zizkidan aulkien eserita, ez zituen ipune india kontatzen. Berak bizitzako historiok txikiak baizik. Nola konpondu zuen aiton amonen erlojua, nola ezagutu zuen amona, nola irakatsi zion txakur bat itxizua jotzen. Nik ondan duten nuen, eta seguru sentitzen nintzen. Lurra zendo zegoelako eta haren ahotsa zendo zegoelako. Orain ez dago izkotoririk, ez dago ahotsarik. Aulkia bakarrik dago eta niretzak oraindik sendo dago. Esan dago.
Historio da super unkigarria. Ni pilo bat emozionatu nintzen, oso polita da. Jada utxik ez dagoen aulki hori, ez? Utxik geratu da, Aitona falta dalako, baina oroitzapen ez betetzen dugun aulki utx horrek beste zentzu bat hartzen du. Zergatik idatzi zenuen horren inguruan? Nire Aitona osteoporosia zeukan eta beti bideodei egiten genuen, eta bideodei egiten genunean eserita edo etzan da zegoen, eta beti zegoen hor eta hil zenean bere gauzak denbora duze batez hor geratu ziren eta goratu nintzen eta hil zenuen. Eta orduan aulki hortan ikusteak edo ekarri zizun ideia burura, ez? Ez nituen ikusi zeren Kolonbian zegoen eta pixka bat... Claro, komplikatua, bideo-ideien bitartez, ez? Komunikatzen zineten. Oso polita da, historia, zorionak, ze oso ondo idatzita dago eta oso unkigarria da, zorionak. Eskerrik asko. F kategorian, Zubiri Manteotik, Kaia Garikano Arrien, Muda izeneko ipuinarekin. Opa, Kaia. Gerturatu pixkat. Hemen idatziko dut gaurtik aurrera. Dagoeneko idazten ari naiz. Gaur egin dugu lehenengoz loetxe berri honetan eta aulkitxora igo behar naiz lehio handi honetatik zugeak ikusteko. Eta lehioa esan nahi dut, ez lehoia. Kontu zau irakurtzen ari bazara zeren antzekoa dira, baina ez berdinak. Naiz eta animaliak asko gustatzen zaizkidan, ez ditut lehiotik lehoiak ikusten. Zugeak bai ordea. Horretxe aurrean belarretan buru atente. Niri zugeak pila gustatzen zaizkit, badakizu zugeak arropa zaldatzen direla, aitatxok dio gure amatxo baino arropa gehiago dutela. Mesanetxearen ondoan aurkitu dudan kuadernotxoa albo batean utzi, eta lehiora zuzendu naiz. 7 urteko ni txiki horrek ikusten ez zituen lehoiak usatzera. Horroka da bizki tripetan, bro. Mudantza honek eguneroko abiadura aldatu digulako. Egun hontan, gure rutina ez dago ordularien menpe. Ez gabiltza garbiloaren bira errepikakorren inguruan, eta muzin egiten diogu gure atzetik puntuan pasatzen den trenari. Esan dago. Asko gustatu zait historian, esatezuela demoroztean, bro. Eza? Bai. Ez nik etxean hori dakat, ama, bro. Ama, bro. Hori dago a tope, bro hori. Nire sartu behar dut, iztegian. Mudantza bat eskribatzen duzu, famili baten mudantza bat, eta suge baten muda, ez? Zergatik, bi kontzeptu horiek? Gerturatu pixka mazaz. Nazten dut, azkenian bai egiten du mudantza bat literal, baina sugearekin nazten dut, sugeak azalaz mugatzen dutelako. Eta hori naztu izan nahi dut, haurtzarotik nera bezarora pasatzeko etapa hori. Atzean uzten duzun hori, ez? Sugeak azala eta guk bizitza. Zorionak, ze oso ondo idatzita dago, oso polita da. Irakurri mesedez, danak, merezi dute, zorionak. Eta ipuinekin bukatzeko, okerrez banago, F kategorian, Santo Tomas Lizeotik, Kerman Etxebarria Maiz, algoritmoen ezgaitasuna ezinezko ebazpena lanarekin. Aurrera. Opa, Kerman. Gerturatu pixka. Helios hezkuntza kolapsoa bezala ezagutzen den gertakizunari erantzuteko sortu zen, kaos eta abandonu garai bat. Urte horietan, erakunde tradizionalak pikutara joan ziren. Eskola itxiek, maixunekatuek, hezkuntza ezberdintasun handiek eta memorizazio mekanikoa pentsamendu kritikoaren gainetik segitzen zuen sistema zarkitu batek batere babesik gabe utzi zituzten belaunaldi oso-osoak. Heliosen sortzaileek ezinezkoa zirudien zerbait eskaini zuten. Hezkuntzaz aparte, hobekuntzan zentratuko ziren. Ez zuten irakatsiko bakarrik, imperfekzio guztiak moldatuko, gidatuko eta zuzenduko zituzten. Haien helburua pertsona uniformeak, emozionalki sendoak eta oso efizienteak sortea zen. Ezarritako ordena zalantzan jarri eta desafiatu gabe gizartean funtzionatzeko gai diren pertsonak. Barne arazorik, kaosik, akatsik gabeko mundua. Sondo.
Hizkuntza oso aberatsa erabiltzen duzuen, pentsatzen irakurtzea gustatzen zaizula, ezta? Ez asko. Ah, bueno. Bueno, ondo da. Enuen hau espero. Bueno, orduan, kriston habilidadak azu, porque olako hitzak atera eta olako espresioak eta horrela idatzi gutxi irakurrita, gaitasuna seguloka dakazu. Eta kontatu pixkat, zer da Helios? Hezkuntza sistema berria, eta dago bereziki eramaten du inteligentzia artifizial batek. Eta orduan, hitz egiten du hezkuntza sistema eta adimen artifizialari buruz. Eta mundu hori interesatzen zaizu, adimen artifizialarena eta guzti hori? Bai, gaia interesgarria iruditzen zait. Oso ondo, zorionak, sekulako lana da. Zorionak erman, txeri. Benetan esaten dizu eta gomendio pertsonala da, baina merezi du lanak irakurtzea lasai etxean, sekulako lanak dira, nik flipatu dut, ez? Eta artista batzu danak, benetan. Eta, orain gogoratu nahi dizuegu, irabazlaekin batera, 27 aipamen berezi ditugula aurten, eta irabazi ez badut ere, aipamekidek oso positiboki baloratu dituzten lanak dira. Inazio eta Ana lagunduko diate, ezta? Esan nahi dizuet, gero bukaeran elkarreko bonoa jaso, igo, bitartean, elkarreko bonoa jaso dezakezutela hor, eta ez badira etorri, ez bazarete etorri aipatuak, ikastetxetan banatuko zaizuela. Liburu banare edukiko dezute. Aurrera. Bueno, bai. Uin Aramburu García. Irati Zulaika Oleaga. Yoritz Robles Rico. Lucía Venegas Ayuso. Keira Delgado Pedraza. Asier Osquilla Echeguía. Leire de Santiago Alilla. Odei Pineda Lavaca. Lucía Santana Zadikian. Luca. Luca Balcatu. Luca Santana Zaldikian. Laia Iriondo Tapia. Irati Bikandi Arroita. Sara Romo Sanz. Daniel Montes Echeverría. Naya Aldecoa Arranz. Cayalin Fernández Ania. Eki Anabitarte Artola. Ane Eizmendi Gómez de Bonilla. Oyer Torres Costas. Maider Goicochea Toquero. Arane Itxaso Yetano. Udane Ubarrechena Recarte. Sara Vallejo Santacana. Nagore San José Ruiz. Itxaso Gras Miqueo. Alaya Buzmal Xauki. Cayalin Mena Martínez. Estíbaliz Zubeldia González de Huebra. Zorionak denak. Zorionak. Bai? Zer? Orain asko gara, bertxekit bai. Txalo bero bat, badakite mendik batzu bazadetela, eta ezakite altxatu nahi dezuten, edo igual lotxe emate dizue, baina nebe zute altxatu, jasoko dezute, denen txalo haundi bat. Nahi dezute? Ez dezute nahi. Balare, venga, esondo! Halo, esondo! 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 Urrengo urtean hemen ikusiko zaituztete urrengoan, nahi badezuten oski. Bertsoekin jarraituko dugu, eta bertsoen alorrean hiru zaitu dauzkagu, eta urtero bezala bertsoekin laguntzeko gurekin dugu Beñat Gaztelumendi bertsolaria. Hori Beñat mikroa behar badezu. Ondo Beñat? Erki. Hiru saritu dauzkagu, eta... nunagoen hemen. B kategorian, Zurriola ikastolatik, Aimar Pineda Lavaca, nire bihurrikeriak bertsoarekin. Aurrera, Aimar! Txiki txikitatikan, izan ez basati, bihurrikerietan, ari naiz ederki, igo gaiuak niri, bihatzak ebaki, egin behar ez dena, egiten dut beti. Naiz eta ez dudan nahi, bihurtzen naixatan, ilea moztu nuen, ez nabil
txantxetan, depilatu ere bai, nire bianketan, jarri zitzaidalako sudurraren puntan. Txe beste bat egingo du, hiru izango dira. Kolpeak txarrak dira, hartzeko buruan, hori esaten zidan, amak segituan. Baina ni kolpe pila, hartu sekretuan, zenba neurona hilda, ditu nik orduan. Aimar, zuri buruz ari zara? Bai. Espero nura, ama. Ba, erra, baina, bertxo erra, oso ona. Eta oso ondo abestua, eta dana. Zorionak, xerif, hartu zure papertxoa. C kategoria, Zurriola ikastolatik, Julen Marin Lakarta, egun txarra izeneko bertxoarekin. Apa, Julen! Txoin, mikroa ondo jarriko dugu, a ber. Gerturatu pixka gehiago, hortxe. Tripa horroka daukat, gose handiakin, ta hortxe ozkailua kriston lasainakin, ireki dut apur bat jateko asmokin, takatuak kendu dit, ai, bere lagunakin. Orduan joan naiz, bronka botatzera, lasaina zatiren bat dagon ikustera, baina platera garbi mekauen lauspera, orain katutxo hauek, ai, ondo zigortzera. Katuak zigortuta, nago lasaiago, afaltzeko ordua iritsita dago, ta ozkailua utxik beteta nahiago, nik egun txarronekin, ai, ezin dut gehiago. Oso ondo, Julen. Julen, zure lehenengo bertsoa da, edo gehiagotan idatzi dituzu bertsoak edo bota? Bertso gehiago idatzi ditut, baina hau izan da lehenengoa irabazi dudana lehiaketa bat. Baina gehiagotan aurkeztu zara? Gehiagotan hemen. Bai, edo beste leku batzutan, edo etxean idazten duzu besterik gabe? Bertsoak gehien batez, baina gehien bat iten duana da marrazketa eta literatura. Beraz, gustatzen zaizkizu arlo guztiak, ezta? Oso ondo. Zorionak, oso ondo, eskerrik asko. Lan gutxi duzu, oso ondo dakarkite, dana. D kategoria, Zurriola ikastolatik, Arri Arin Grijalba. Ikastolako egunak izeneko bertsoarekin. Arri 2023an ere sarituak. Aurre, Arri, jarri mikroa ondo. Hortxe. Alarmak joni oraindik lotan, ematen detatxon zarra. Aparatoak endu orduko, ateratzen zait makarra. Bizilagunak entzun dezake, 6 erditako marmarra. Gogorra egiten zait goizero, oetik jaiki beharra, oetik jaiki beharra. Oeko beratasунetikan, aterata daukatotza, min gainean zaporea ere, zakarra eta mingotxa, irakasleak altu jarrita, goizean goiztika hotxa, behintzat amaiketakoarekin, alaituko zait bihotza, alaituko zait bihotza. Amaiketakoa hartu eta ziztu bizin noa bera, edo zertara jolas gaitezke egunaren arabera, astelenean pilotan eta urrengoan futbolera,
partidua hasi bezain pronto, igo behar gera klasera, igo behar gera klasera. Sondarri. Txoine, bizkat. Arrik ja bertsolari traza du, guztiz. Total, bigarren urte irabazi duna, osea, bertso eskolan zabiltz, ezta? Aipatzen duzu horrerago bertsoan? Bai. Eta, nora zuri irakaslea? Unai Gaztelumendi. Unai Gaztelumendi, ez da izango horrena nahi egual. Bai. Bai, ez? Eta, aspaldi zabiz bertso eskolan? Bueno, txikitatik, nire ameakin bertxotan ibili naiz, eta, ez dakit, gustatu izan zaita, bai, bastante txikitatik bertso eskolan aritu naiz. Gustoko duzu beraz? Bai. Bueno, utxi horri. Eskerrik asko, eskerionak. Zer? Bai, bale, orduan eseri lasai, bale. Osondo, jarraituko dugu mikroipuinekin. Eta orain mikroipuinen atala dator. Mikroipuina, ipuin motzak dira, txikiak neurriari dagokionez, baina besteak bezain handiak, edukiari eta sentimenduei dagokionez. Aurten, mikroipuinetan 5 saritu dauzkagu. D kategorian, Lauaizaita ikastolatik, Ekaitz García Bernal, baloi lodia mikroipuinarekin. Aurrera, Ekaitz! Baloi lodia. Atzo ogi erosi nuen, etxeran indoala. Futboleko kantzatik pasatu nintzen eta Josefik jolasten ikusi nuen. Gerturatu nintzen eta baloia oso forte jo nuen. Baloia oso urruti joan zen. Baloiaren bila joan ginen eta beste ostikela bat eman nion. Orduan, Josefek gelditzeko esan zidan, baina nik ez nion kasurik egin. Beste ostikela bat ematean, baloia puskatu egin zen. Baloia deitzen nion Jonatani, lodia zegoelako. Historio gogorra da oso, hitz gutxitan zenbat gauza kontatu daitezken, ezta? Ze oso ikusten da zindan egoera gogor hori. Zergatik idatzi duzu honen inguruan? Lodiak daudenak... Gerturatu pixka, mesez? Lodiak daudenak bulinazko jasatzen dutelako. Hori ohikoa da eskoletan eta bar? Eskoletan ez dakit, baina kalean bai. Kalean bai. Bueno, ea hori aldatzea lortzen dugun denen artean, eh? Venga, zorionak, aurrera. D kategorian Herriametxe ikastolatik Helene Segez Sobrido gaua izeneko mikroipuinarekin irabazi du, baina gaur ezin zan etorri, orduan gure Jolanda Arrietak favore egingo digu eta irakurriko du Heleneren mikroipuina. Aurrera, Jolanda, eskerrik asko. Gaua. Eguna joan eginda, baina nik ez dakit nora joan. Izarrak zeruan dabiltza dirdir, dardar. Saguxarrak ikusten dira alde batetik bestera egan, ea non bukatuko duten gau honetan. Itxasoa dago aurrera eta atzera. Nork esangote zuen abeslaria zela. Oiuak entzuten dira herriko plazan, gazteak abesten dabiltza elkarrekin dantzan. Ontza atera da enborrera, bere begiekin ingurua aztertzera. Juantxo entzuten da etxean zurrunga, eta bere ondoan erlea burrunba. Han bertan dago itxasargia, itxasontziek egiten duten soinua ikusteko agian. Maria Teresa dago komunean, abes batzan egongo baliz bezala lanean. Jada, eguzkia atera da ekialdetik, ea zer gertatzen den gauean, eguzkia sartzen denean, mendebaldetik. Eskerrik asko, Jolanda. Eskerrik asko. Kategorian Axular Lizeotik June Intxausti Fraile, betiko albisteak mikroipuinarekin. Aurrera, June. Ahí va. Bagoaz. Teri. Ondo, eroso zaude? A ber, bertxe. Gozatzeko unean irratian bostumeren desagerpena salatzen dabiltza. Irratia itzaltzen dut eta etxetik ateratzen naiz. Bizilagunak kezkatuta daude eta ez dieta haien umeei etxetik irteten uzten. Betiko autoilarak daude bidean eta berandu iritsiko naiz.
Jeistean, etxeko fakturetan pentsatzen hasten naiz. Kafe bat hartzen dut enpresaren kafe makinan eta lanean hasten naiz. Lankideek nirekin hitz egiten dute. Ei, Mike, entzun aldituzu albisteak? Beste 5 ume desagertu dira, esaten didate. Ordenagailutik pistak entzen dut. Gehiegi bai, baina hortan pentsatzeak ez du zertan laguntzen, diot nik. Etxera itzuli naiz, eskailerak igotze ditut eta nire aitaren logelaren atea irekitzen dut. Odolez blai dago eta umeen gorputzez betea. Ate ondoan animatroniko batzuk daude. Gabon aita janaria ekarri dizut. Gabon Mike, eskerrik asko. Bero bat. Gogorra hau ere, nik aldetu berri izan diota nola zan, eta ordua kontua da, berak izkutatzen dula, Maikek izkutatzen dula, kontatuzuk. Bera eta dela hiltzailea eta inork ez dakila bakarrik berak, baino ez dula inorri esaten. Bere aitaren ganako maitasuna horren gainetik dagoelako, ez da? Bai. Eta gero dago beste kontzeptu dator, hemengo erdik ez dutela jakingo, nik ez da, animatronik, nik googleatu nun, eta orduan zer dira animatronikak. Gauza liburua dagoela nire bideojoko gustokoenean inspiratuta, orduan animatronikoak dira robot batzuk bezala, eta hiltze dituzte umeak ere. Baita dira hiltzaia. Bai. Bueno, orduan dana borobil. Bai. Osondo, zorionak. E-kategorian Axular Lizeotik Maria Teresa Benegas Ayuso, deialdia mikroipuinarekin. Aurrera. Banekin berriro ikusiko ginela. Aurrera. Sukaldetik datozten oiongatik esnatzen naiz. Gurasoak liskar batean daude. Negu bilatzen dut, nire untxi pelutxea. Baina ez dut aurkitzen. Ohe azpian egongo da, pentsatzen dut. Ohetik jeiki eta azpian begiratzen dut, utxik. Geratik ateratzen naiz eta garrasiak ozeanagoak bihurtzen dira. Baina badakit ez egin behar dudan, telebistan ikusi dut nuen eta. Etxeko telefonoa hartu eta bat bira ditzen dut. Bat bi, zein daztu belarrialdia? Ahots batek erantzuten du. Kaixo, nire gurasoak borrokatzen ari dira eta ez dakit zer egin. Lasai egon, oraintxe bertan laguntza bidaltzen ari naiz. Esan, non daude? Sukaldean, garrasi asko entzuten dira eta paterrak hausten ari dira. Eta badakitzu zergatik ari diren oiuka? Bai. Nire eriotza bata besteari leporatzen ari dira. Sakonak, gure mikroipuinak potente datoz aurten. Ez diazu esango irakurtzea idaztea gustatzen ez zaizuri, ze ulerkian irabazi duzu, hemen gustatzen zaizu, ez da? Bueno, eskerrak. Eta zer nahiago duzu idaztea, zer duzu gustokoen? Igual orain olerkiak. Olerkiak, Eta olerkiak ere irakurri egiten dituzu, olerki liburuak ere? Bai. Ze ondo. Oso lan polita da, borobila, biak, zorionak, ze bi aldiz irabazteak kriston meritua du, oso ona zaren seinale, eta zorionak. Mi esker. Eta asko. Eta bat falta zait, sari banaketakin bukatzeko, F kategorian, Zurriola ikastolatik Noa Arrizabalaga eguzkitza aurreko eserlekua izeneko mikroipuinarekin. Aurrera, Noa! Martxoak 11, asteazkena. Egunero bezala zazpietan jaiki eta dutxatzen naiz. Hortza garbitzera noanean berriro ere hortzetako pasta erosteaz ahaztu naizela konturatzen naiz. Lanera joan aurretik nire nahiarekin kafetegian geratu naiz, asteazkenero bezala. Iristean bera jada handago eta iritsi bezain laster berriketan hasten gara. Nire egunerokoak kontatzen dizkiot, nire berrionak, nire penak guztia azaleratzeko gai naiz berarekin. Gehien laguntzen dian pertsona da. Poltsa erori eta jasotzeko makurtzen naiz. Atxatzerakoan bakarrik aurkitzen naiz, ni eta aurreko eserleko gutxa gaude soilik. Orduan, bihotza zeharkatu baliate bezala sentitzen naiz. Gutxitan gogoratzen dut eserlekoa hotxik dagoela. Asko zerrazagoa baita goizero etik altxa eta hortzeko pasta soilik faltazeala pentsatzea. Ondo. Hau ere sakona eta tristea, faltan botatzen zuen pertsona bati buruz, zergatik idatzi duzu hau? Irakurtzerakoan
drama irakurtza interesgarria iruditzen zait, eta beste pertsonaiaren azalean jartzea ere, eta horregatik. Gustatzen zaizu idaztea? Irakurtza nahiago. Irakurtza nahiago. Bueno, asko irakurtzen duena normalean batzutan idazteko errestasun ere igual garratu dezake. Ba, zorionak, oso lan polita. Eskerrik asko. Mi esker. Miren eta Iñaki, orain zuen txanda da, Jesus guri diren ezpata dantza eskainiko digute. Aurrera.
Eta orain bai, hemen amaitzen da, 37. Koldo Mitxelena sari banaketa. Zorionak irabazleei, eskerrak parte hartu duzuten guztioi, eta baita ere irakasle eta ikastetxeei oinarria zabaltzeagatik eta ikaslek parte ardezaten lana egiteagatik. Sariak, hor gero jasoko dituzue, aretoaren sarrera, bale? Eskerrik asko, zuei eta eskerrik asko guztioi etortzeagatik. Baina, joan aurretik orain, egingo duguna da familia argazki bat. Altxatuko zarete dana, jarriko zarete hemen, epaimaikideekin, alkaterekin eta lagunekin, eta denekin argazki familiarra egingo du. Bai? Haukenduko dugu igual. Igo gora. Eta orain, jartzen direan bitartean, txalo bero bat beraientzat mesedez. Aurrerago, txikiz, aurrerago maitiak, aurrerago, kariño, aurrerago nahi. Aurrerago, danak aurrerago. Eta sei horrela, zuena da artea, zuena da kultura, eta zuena da sormena. Apa, jarri, hemen txe, venga, argazkitxo egingo dugu danok. Igual, hauek atzeratuko ditu pixkat,